aurrera jarraituko dugu Kentzazpi taldearen Ilargia kantuarekin. Hurrengo parte hartzaileak ere deseatzen daude dagoeneko agertokira igo eta dantzan eta kantuan egiteko eta gainera mezu berezi bat ere eman didate, izan ere Zorione euren lagunari eskaini nahi diote kantua. Hemen alda Zorione? Bai ala ez? Beno bai ez da, Zorionen dako txalo bero-beronekin Ilargia kantua bere lagunen partez. Apa kuadrilla! ¿Dónde estaba la Marta? Venga, gora eskua guztiok! Venga, gora eskua, venga guztiok! Venga, guazen! Oso ondo, neskak, etorri ona. Jo, zelako hirukotea ausarta, Ze, nola, gustora ibilitzaete? Bai. Bai? Ze ondo egin duzuen, Norbaitek lagundu zaituzte? Ez, zuek bakarrik? Bai. Eta noren saiatu duzue? Eskolan, etxean? Zentro komerzial batean. Benetan? Baina nun? Bueno, ez dugu, ez esan. Baina, ze, dendaz denda edo nola ibilizaete? Leku batean. Bale, sekretua da. Bale, esan aurretik. Bale. Bueno, jongo gara atzera, deskantzatzera? Bale. Bai, ezta? Eta ber, komentatzen dira zuen non dagoen, bai? Ni ensaiatzeko. Bagoaz. Oso ondo, gero arte, Aitor eta kuadrilla!